kentzun nahi nuen mezu bat zen. Hau pasa eta gero, zoriontsu izan zaitezke berriz, bai edo bai. Osea, ni orain nago nahi dudan jenderekin, nahi dudan familiarekin, eta orain zulo batean eta iluntasunean dagoen familia horri, helarazi lanketa on bat eginez eta laguntzarekin, benetan berriro zoriontsu izan zaitezkela eta bizitza normal bat edukitzera beste pertsona bat zara, ja ez zara lehengoa, beste ikasketa batzuk dituzu, beste esperientzia batzuk, baina, benetan, zulotik atera zaitezke eta zoriontsu izan. No al 100% a tope, ez? Zuek bezala, dena bezala, ez? Baina bai. Eta hori elkarteak daudela, ez daudela bakarri jende pilari gertatu zaiola, eta hori, babes aurkitu ezaketela olako elkartetan, eta emakume piloi hau gertatu zaigula, eta gertatuko zaigula. Zoritxarrez. Sonda ba. Mila esker, berekin partakatzeagatik, denekin partakatzeagatik, eta berren men ere hitzein izanak laguntzen alduen beste norbait. Bale ba. Venga. Zure kaleak itzaltzen ari direla nabaritzen baduzu, zergatik ez duzu erosten bizirik mantentzen dituzten dendetan? Zure komunitateak aurrera egiten jarraitzea nahi baduzu, zergatik ez duzu erosten zure herriko dendetan? Ingurumenak kezkatzen bazaitu, zergatik bilatzen duzu urruti gertu eros dezakezuna? Bertakoa gogoan izan da, etorkizuna, aurrerapena eta jasangarritasuna erosten dituzu. Hartu gogoan bertakoa, Eusko Jaurlaritza. Bizkaiko merkataritza, oso profesionala, asko daki aholkuak ematen dizkizu eta badaki zer behar duzun. Proaktiboa, berritzailea, produktu eta zerbitzu berriak eskaintzen ditu. Eta oso gertukoa, zugandik gertu, urrats batera eta klik bakarrera. Bizkaiko merkataritza, oso Bizkaiko Foru Aldundia, Bizkaia denontzat. Irakurtzea idaztea da. Irakurtzea idaztea da. Entzutea kantatzea da. Ikustea entzustea. Egotea egitea da. Hartzea ematea da. Bizkaiko Foru Aldundia, Bizkaia denontzat. Bidezarei dagokionez, 50 errepidean, Erandion, Goranzko bidea erabat itxiko da Donostiarako noranzkoan, ostiralera arte, gaueko 10:00 goizeko 6:00 eta 22 errepidean musikan, errei mozketak egingo dira, Txandakako igaro bidea arautuarekin, abenduaren 13 arte. Gainera, 56 errepidean, Güeñez eta Sopuerta artean, errei bat itxiko dute, Txandakako pasabide arautuarekin, urtarrilaren 31 arte goizeko 8:00 arratsaldeko 5:00. Informazio gehiagorako sartu bizkaia.eus atarian. Bizkaiko Foru Aldundia, Bizkaia denontzat.
Osakidetzako 55.000 langilek bozkaguna dute gaurkoa. Hauteskunde sindikalak burutu dira gaurkoan eta 355 ordezkari aukeratuko dira prozesu honen bitartez. Egun Satxek du ordezkaritza zabalena 78 kiderekin. Azken hamarkadan gauzatzen diren lehen hauteskundeak dira azaroaren 28 honetakoak. Gazte bat larri zauritu zuten ertzainek, jauritako foan batek begian jostean. Aurtengo inauterietan izan zen gertaera, otsailaren 13an Tolosan, begi batean larri zauritu zuten eta ikusmena ez du oraindik osorik berreskuratu. Orain azez medikutan segitzen du. Epaileak auzia artxibatzea erabaki du eta defentsak helegitea jarriko duela jakinarazi du. Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Sailak ernaiko 120.500 euroraka defentsak jarritako aire girotuko sistemaen kontrolgailua desagertu zelako. Hainbat arlotan jarduten duten militante ezagunak dira Bortairu eta Dagarre. Hala nola, Ostia sareko kideak dira. Indarkeria matxistaren zantzua sakondu eginda Euskal Herrian azken orduotan. Alde batetik 18 urteko gizonezko bat atxilotu dute Agurainen, adin txikiko bere bikoteoia bortxatu eta aldentzea agindua errespetatu ez izanagatik. Horrez gain, Donostiako auzitegi batean, fiskaltzak 40 urteko zigorra eskatu du gizon batentzat bere bikotekidari tratu txarrak eman eta bortxatu izanagotzita. Gainera Nafarroan 4 urteko kartzela zigorra sarri diote gizonezko bati, Iruñerrian jasotako eraso bat dela eta. Ongi etorri gaueko albistegira, Gipuzkoak aurrekontuak izango ditu 2025an PPren babesari esker. EAJak eta PSek gutxiengoan agintzen duen Gipuzkoako foru gobernuak legegintzaldiko lehen aurrekontuak onartu ahalko ditu PPren aldeko botoari esker. Eider Mendoza Gipuzkoako aldun nagusiak PPren babesa berri ona dela adierazi ostean, oposizioko gainerako alderdi politikoekin hitz egiten jarraitzeko borondatea agertu du. Zabalik daude, eta nik uste dut berri ona dala, gu danok gai izango bagina elkarrekin ditugun erronka hori erantzuteko. EH Bilduk aldiz jakinarazi du ez duela Gipuzkoako foru aldundiaren datorren urteko aurrekontuak negoziatzen jarraituko eta osoko zuzenketa aurkeztuko dio aurrekontu proiektuari. Maialen Iriarte EH Bilduk Gipuzkoako batzar nagusietan duen bozera mailaren arabera onartezina da foru gobernuak oposizio osoari proposamen berdina egin izana, EH Bildu lehen indarra dela kontuan izan da. Hori dela eta aukera bat galdu dela salatu du Iriartek. Proposamen horrek 3 alderdiei balio diela uste balin badu, argi dago, proposamen horrek azaleko kontuak bakarrik jasotzen dituela. Eta proposamen horretan ez dela muinera edo egiturazko edukietara sartzeko inolako ahaleginik egiten, eta ez diola ondorioz erantzuten Euskal Herria Bilduk egindako proposamenari inondik inora. Foru gobernuak ezetza eman dio Gipuzkoarren onura dakarren egiturazko proposamen horri, eta beraz bizkar eman dio gizarte babeserako sistema herritar gehiengoari edo gehiagoren esku jartzeari behintzat. Egoera hau izanik, Euskal Herria Bilduk osoko zuzenketa aurkeztea ez den beste aukerarik ez du ikusten. Beraz, osoko zuzenketa aurkeztuko dugu. Nafarroako talde memorialistak ez datoz bat Iruñeko erorien monumentuaren eraldaketa planarekin. Pasaden azaroaren 20an eraikinaren kupula eraitsi eta lekua Maravillas Lamberto interpretazio zentroa bihurtzeko plana eman zuen ezagutzera erakunde publikoek. Talde memorialistek aldiz erorien monumentuaren erabateko eraispena eskatu dute. Erorien monumentua eraistearen aldeko plataformak elkarretaratzea egin du Iruñeko udaletxe plazan, erorien monumentua eraistea eskatzeko eta alderdiek sinatu berri duten akordioa salatzeko. Aurreko astean egindako agerraldian, erorien monumentua eraistearen aldeko elkarteen plataformak hitz gogorrekin kritikatu zuen PSN EH Bildu eta Geroa baik hitzartutako azken akordioa.
Izan ere, erorien monumentu fascista mantentzearen alde egin dute hiru alderdiek, haren esanaia era berrituko dutela promestuz. Eraikin frankistak botatzeko eskaera jasotzen du memoria historikoaren legeak. Legeari eustea eskatu dio talde memorialistak gobernuari. En este caso, el tripartito, suponemos que sorprendido por esta iniciativa, ha salido con el acuerdo este, es una chapuza, de mantenerlo para siempre, tal y como está, no, haciendo unos pequeños cambios, un pequeño maquillaje, pero manteniéndolo. Y nosotros no estamos de acuerdo por la forma que se ha hecho y porque además legalmente ese edificio debe ser derribado automáticamente. Hildorretan gogorarazi du duela hilabete eta erdi idatzi bat helarazi ziotela udalari, baina oraindik ez zietela erantzunik eman. Gaineratu dutenez, jaso zuten lehenengo albistea akordioaren sinadura izan zen. Eraikina bere horretan mantentzea, makillatzea dela iruditzen zaie. Alboratuta sentitu direla adierazi dute, ez baitute haiekin hitz egin akordio horretara iristeko. Hilabete asko dira haiekin biltzen ez direla. Iruñeko udalaren erantzuna espero dute, argi utziz eraispenaren alde irmo eginen dutela. Isuna jaso duten Ernaiko 153 kidetako biren elegiten epaiketak egin dira ostegun honetan Gasteizko administrazio auzien epaitegi batean. Maili Bilbao antolakundearen abokatuaren aburuz frogatuta geratu da administrazioak arbitrariotasunarekin jokatu zuela isun hauek jartzerakoan. Entzun Maili Bilbao abokatua eta Maior Egurrola Ernaiko bozeramailearen hitzak. Guk uste dugu eta gaur frogatutzat geratu dela ziur gaude, administrazioak arbitraritatearekin jokatu zuela isun hauek sartzerakoan. Guk defendatu behar izan dugu funtsezko eskubide bat den manifestaziorako eskubidea zela gauzatzen ari zena data horretan, irailaren 22 bai Bilbon eta bai Gasteizen, eta administrazioak oraindik gaur-gaurkoz frogatu ez duen arrazoi batengatik erabaki zuen hain altuak diren isun ekonomikoak ezartzea. Eta epaitegia bera da administrazioari mugak jarri aldizkion organoa. Horregatik etorri gara gaur ona lehenengo bi epaiketak egitera eta eskatzera epaitegiari kontrola dezala, kasu honetan segurtasun sailak, baina administrazioak duen erabakitzeko ahalmen hori. Baina azpimarratu nahiko genuke ere prozedura administratibo honetan agerian geratu dela administrazioak kontuan izan da zigortzeko ahalmena duela, beraiek daukatela eskumena eta ardura frogatzeko egitatu horiek horrela izan zirela eta ez dute egin. Ez dute egin prozedura administratiboan eta ez dute egin gaur ere epaitegian. Orduan guk kontrara egin behar izan duguna da pertsona hauen defentsan egitate hauek desmontatu. 130 prozedura baino gehiago direla, 130 isun baino gehiago jarri zituerako ertzaintzak, orduan guztiak errekurritu behar izan ditugu eta gaur epaitu dira 2. Asuntoa da direla lehen biak. Orduan, epai honek bere garrantzia berezia izango du, baina ikusi beharko dugu hurrengo prozedurekin zer gertatzen den, berezitasunak daude. Ulertzen dugu prozedura honen helburua bazela Ernai eta Gazteria independentista isilaraztea, baina azken hilabetetan ikusi dugun moduan ez da hori gertatu, geroz eta gehiago gara bat egiten dugunak eta geroz eta gehiago gara baitzen ari garen gazte independentistak. Beraz, ez dugu atzera urratsik emango eta aurrera jarraituko dugu datozen hilabetetan, eta beraz bide judizial hau ere beste borroka bide bat bezala ulertzen dugu. Ia 300.000 euroko kolponek ataka eta gora oso larri batean gogatzen duela antolakundea, eta guretzat honek erantzuten dio segurtasun saila eta sailburuen partetik Ernai politikoki anulatzeko daukaten asmo argi bati. Prozesu judizial zabalduko dugu. Kontentzioso administratiboan helegite aurkeztu dugu isun hauen aurka, eta prozesuaren bitartez saiatuko gara hauen modu kolektiboan planteatzen eta hau salaketa modu artikularren eta normanako gisa aurkeztu behar badira ere, ostean prozesua modu kolektiboan aurrera eramatea da gure helburua.
Euskal Autonomia Erkidegoak kostaldearen eta zinemata ikus-entzunezko ekoizpenen kudeaketaren eskumen hartuko ditu bere gain datorren abenduaren 16tik aurrera. Halaxe adostu zuten atzo Imanol Pradales lehendakariak eta Pedro Sánchez Espainiako presidenteak Moncloan izandako aldebiko lankidetza batzordearen bileran. Gainera, gaurtik aurrera ere aldirietako tren zerbitzuaren eskumena Eusko Jaurlaritzapean egongo da. Aroztegiko auziperatuei elkartasuna adieraztearen bidean manifestaziorako deia egin zuten asteartean hainbat herritarrek. Ekimena datorren otsailaren batean burutuko da. Artxibatu egin dute Tolosako inauterietan pilotakadaz zauritutako gaztearen auzia. Ertzaintzaren ikerketan ebatzi zuten kasualitatez jo zutela foan pilotak begian. Ebazpenaren aurrean defentsak helegitea jarriko duela iragarri du. Bakarrik datozen adingabe migratzaileak hartzeko hainbat harrera zentro ditu Bizkaiko Foru Aldundiak. Gaur harrera sare horren salbuespenezko egoera sartzea onartu dute bere ahalmenaren mugan baitago. Horrela, aldi baterako laguntza baliabide bat aktibatuko dute sarea arintzeko. Leixuri Arrizabalaga, Bizkaiko Kultura, Euskara eta Kirol diputatu eta Aldundiko bozeramaileak emandu erabakiaren berri Gobernu Kontseiluaren ostean egindako agerraldian. Salbuespen egoera deklaratzea legeak jasoten dauan baliabide bat da. Eta aukera emoten dutzo Aldundiari salbuespen modura instalazioak eta profesionalak antolatu eta atoan arreta emon ahal izateko babes barik dagozan adinbakoari. Indarkeria matxistak ez duetenik tamalez Euskal Herrian ere eta azken orduotan 3 kasuren inguruko berriak izan ditugu. Agurainen 18 urteko gizonezko bat atxilotu dute. Donostian berriz fiskaltzak 40 urteko zigorra eskatu du gizon batentzat eta azkenik Nafarroan 4 urteko zigorra ezarri diote gizonezko bati Iruñe herrian egindako eraso batengatik.
Indarkeria matxista kasu ezberdinengatik Aguraingo eta Iruñerriko bi erasotzaile espetxera bidali dituzte, eta Donostiako beste bati 40 urte eskatu dizkiote. Agurainen bikotekide ohiari sexu erasoa egitea egotzita atxilotutako gazteari espetxe zigorra ezarri diote. 19 urteko gaztea Agurainen atxilotu zuten hainbat delitu egotzita. Lesioak eragitea, sexu erasoa egitea eta bikotekide ohiarengandik urruntzeko agindu judiziala urratzea. Atxilotua lehenago ere ikertu zutena bikotekidari tratu txarrak emategatik biktima berari Gasteizko emakumeen aurkako indarkeriaren arloko epaitegiaren esku utzi dute, eta hark behin-behineko espetxeratzea agindu du. Bestalde 4 urteko kartzela zigorra ezarri diote beste gizon bati Iruñerrian izandako eraso batengatik. Nafarroako auzitegiko 2. sekzioak 4 urteko kartzela zigorra ezarri dio Iruñerriko herri batean bikotekideri tratu txarrak emategatik. Epaian frogatutzaiotako egitateak honako delitu hauek dira: ohiko tratu txarren delitua, ohikoa ez den tratu txarren delitua eta sexu erasoen delitua. 55 urteko auzipetuak ezingo du biktimarekin harremanetan jarri, ez darengana hurbildu ere 9 urtez 400 metro baino gutxiagora, eta gainera zaintzapeko askatasunaren neurria bete beharko du beste 8 urtez. Aguraingo eta Iruñerriko bi kasu ez gain fiskaltzak 40 urte eskatu ditu gizon batentzat Donostian bikotekidari tratu txarrak ematea eta bortxatzea egotzita. Besteak beste honako delitu hauek leporatu dizkiote. Donostiako etxebizitza batean elkarrekin bizi ziren bitartean bikotekidari tratu txarrak ematea, jipoitzea, iraintzea, heriotza mehatxuak egitea eta bitan bortxatzea. Donostian gertatu zen 2023ko apirila eta iraia bitartean. Espetxe zigorraz gain fiskaltzak eskatzen du gizona ezin izata biktimarengana hurbildu, ez da harekin harremanetan jarri ere 36 urtez, 21.000 eurorekin konpentsatzea eta espetxetik atera ondoren 10 urte zaintzapeko askatasun egoeran egotea. Sexu indarkeriari jarraiki aste honetan sexu jazarpenak salatu dituzte Nafarroako goi mailako musika kontserbatorioko hainbat ikaslek. Nafarroako goi mailako musika kontserbatorioko 100 ikasle inguruk eserialdi bat egin zuten eraikinaren atarian, indarkeria sexista eta zenbait irakaslenganako jarrera desegokiak salatzeko. Ikasleen ordezkariek komunikabideen aurrean azaldu zuten jasandako jazarpen egoerak bai ikasgela barruan. Heldu zen momentu bat non nik entzun nituen komentario batzuk ezin zirela, jasazinak zirela. Eta hor da guztiok konturatzen garenean benetan komentarioek oso ofensiak izan direla, baina beti danik. Heldu da momentu bat, non batu gara guztien artean, eta esan dugu on arte. Manipulatuta ere sentitzen garela, ez? Zara ohartzen benetan arazo bat dela. Ai, eske zuzara la favorita, edo ai, beste guapzaren, edo adibidez festetan, de repente, irakasle bat agertzea gure artean. 3 irakasle salatu dituzte. Lehenengoari salaketa jarri zioten polizian eta kargua kendu diote. Gainera, gizon horren kontrako salaketa aurkeztua dago Espainiako poliziaren aurrean, sexu delitua egotzita. Auzia martxoan salatu zuen biktimak, baina urrirarte ez dira kautelazko neurriak hartu. Ikasleek salatu dutenez, tarte horretan irakasleak eskolak eman dizkio biktimari, horietako batzuk banakakoak, honek dakarren egoerarekin. Bigarrenak berriz laneko baja du, 120 ikasleek babestutako kexa formal bat du eta hezkuntza ikuskaritzan espediente bat izapidetzen ari dira, ikasgelan eta ikasgelatik kanpo egindako iruzkin sexistengatik eta jarrera desegokiengatik. Kontserbatorioko zuzendaritzak bat egin du ikasleekin. Beste irakasle baten 3. kasu bat dutela adierazi dute. Duela urte batzuk antzeko arrazoiengatik bertan bera utzi zutena eta berriro ikastetxe barruan dagoena. Ikasleek eskatu dutenez, protokolo zorrotzagoak egin beharko ziren. Neurriak erradikalak izan daitezela eta pertsona horiek ez dezatela jendaurrean lan egin eta zentrorik alde egitea eta beste inon lanik ez egitea nahi dutela gehitu dute. Hego Euskal Herriko gaztenia 160 suizidioarekin loturiko pentsamenduak izan ditu, halaxe islatzen du gure geroak argitaraturiko txostenak.
Aita Mari Euskal itsasontziak beste erreskate bat gauzatu du Mediterraneoan. Oraingo honetan 33 pertsona salbatu zituen pasaden ostiralean Libiako erreskate eremuan. Yes, keep calm guys, keep calm, okay? We are here for help. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Okay. How many people? How many people? How many people? Okay. Largamos un momento. Cuidado la pompa, cuidado la pompa. Por ahí no. Hauteskunde eguna gaurkoa Osakidetzan, 55.000 langile baino gehiagori luzatu zaie bozkatzeko deia, euren ordezkari sindikalak aukeratu ditzaten. Espainiako estatuko autobus zerbitzuan gaur biharretan deituta dagoen grebak jarraipen eskasa izan du Euskal Autonomia Erkidegoan eta Nafarroan. Deialdia Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek egina da. Ambisa enpresako arreta zerbitzua 10. greba eguna burutzen dabil. Gasteizko urak kudeatzen dituen konpainiako langileak pasaden azaroan 18an abiatu zituzten mobilizazioak. Gasteizko urak kudeatzen dituen Ambisa enpresako arreta zerbitzuko langileek greban jarraitzen dute azaroaren 18tik ela sindikatuak deituta. Grebaren jarraipena 100%koa izanik, arreta zerbitzuko langileek euren egoera prekarioa salatzen dute eta lan baldintzen hobekuntzak eskatzen dituzte.
hitzarmen prekarioak dauzkate, 1.100 euro irabazten dituzte hilabetean, esan daiteke gutxineko soldata irabazten ari direla, lehenago 10 langile zeuden, gero 8, gero 7, orain 6 langile daude, eta gero eta lan karga gehiago dago. Eskatzen ari garena da langile gehiago, eskatzen ari garena da lan ordu gehiago, eta horrekin gasteiztarrentzako zerbitzu hobea. Grebaren lehen egunetik langileen legez kanpoko ordezkapenak egin direla salatu du elak. Udalari langileen greba eskubideak urratzea leporatuz. Grebaren lehenengoko egunean, konturatu ginen Anbisak segurtasun pribatuko kide bat kontratatu zuela. Segurtasun pribatuko kide horrek egiten du langileek egiten duten lehenengo kriba, lehenengoko lana, eta baita Anbisako langile propioak ere egin dute arreta hori. Hori da greban dauden langileen ordezkapen ilegala, eta lan ikuskaritzan salatu dugu. Guretzako hori greba eskubidearentzako urraketa larri bada, eta horregatik dago lan ikuskaritzan salatuta egonda ikuskaria, ikusiko dugu zer esaten duen txostenak. Adierazi dutenez, langileak dagoeneko Anbisaren arreta zerbitzua daraman enpresarekin harremanetan egon dira. Hala ere, Gasteizko udalaren berririk ez dute jakin oraindik. Egon da aurrera pausu txiki bat, azpikontratatuko enpresa bai jarri da kontaktuan gurekin, baina oso urrun dago eskatzen ari garenetik. Ulertzen dugu enpresak ezin duela edo ez duela pausurik emango udalaren baimenik gabe, beraz, hemendik dei egiten digu Gasteizko udalari behingoz pila jartzeko eta gatazka hau konpontzeko. Gauzak horrela eta Gasteizko udalak ez baldin badu aurrera pausorik ematen, Anbisako arreta zerbitzuko langileek greban jarraituko dute abenduaren 15 arte. Greba luzatzeko aukera baztertu gabe. Nazioartean, Frantzian zehazki pelikot kasuko fiskaltzak ezagutzera manditu jada akusatu bakoitzarentzat eskatutako kartzela zigorra 4 eta 20 urte bitarteko eskaerak ezarri ditu organo judizialak. Europako Parlamentuak atzo onetsi zuen Ursula von der Leyen Europako Batzordeko presidentearen lan talde berria. 26 komisarioz osaturiko taldea da eta datorren igandean hilaren batean ekingo dio bere egitekoari. 300 eta 350 parlamentarik bozkatu zuen von der Leyenen taldearen alde, 200 eta 82 aurkako bozka adierazi zuten eta 36 berriz abstentzioaren aldeko hautua egin zuten. Kulturarloan Benito Lertxundik agur esango dio musikaren munduari. 60 urteko ibilbide artistikoaren ostean erretiratzeko erabaki hartu du oriotarrak eta hala jakinarazi zuen atzo goizean Gernikan eginiko agerraldian. Kantuz sortu naiz eta kantuz nahi bizi. Benito Lertxundik agur esan die holtzei 6 hamarkadetan izandako ibilbide oparoaren ostean. Nire baitan ja erabaki hartua zegoen eta bildu nituen nire bide lagun izan diren eta izan diren musikari eta tekniko eta guzti hori bildu nituen eta hartu nuen erabakia botanien. Erabaki nuen 60 urteko kantagintzari amaiera ematea. Usteko erabakia zergatik hartu nuen? Ez nizelako ja sentitzen. Publiko bizitza bat egiteko eta kontzertuak eta ematen segitzeko eta gora bera guztiekin eta zailtasun guztiekin. Baina behar da alako nolabait esateko
behar duzula hori. Baina behin eta aliatzen denean, eta noizbait aliatu egiten da beti, aliatzen denean, ja, ez zaudela egon nahi zen duke moduan, oberena da moztea. Eta nik moztu urte honen hasieran egin dut, baina mozten hasi nintzen duela urte segurenik. Orioko bardoa beraz ez da oholtzetara itzuliko, baina ez du baztertzen musikarekin edo sormen artistikoarekin harremanean jarraitzea. Eta horren erakusle, gaur aurkeztu duten Benito Lertxundi Gernika kontzertuan diskoa. Iazko azaroan Gernikako Jai Alai pilotalekuan eskainitako kontzertu gogoangarria jasotzen du diskoak. Benitoren repertorioa jaso du diskoak, hemen orduan, kontzertu hartan eman zena, eta, bueno, kantu berrien ondoan aspaldiko eta oso kantu ezagunak tartean, baita doinu instrumentalak ere bere entzuleak askotan entzun dituztenak kontzertuetan, baina inoiz ere grabatuak edo publikatuak izan ez direnak, horiek ere jasotzen dira. Eta tartean, kanta inedito bat, ez nabil ezeren bila izenekoa, hori entzun ahal izango da bertan. Benitok berak adirazi du ez dela izan bilatutako diskoa eta eskerrak eman dizkie bere alboan izan dituen bidelagunei. Ostegunero lez, ikusentzunezko gomendioak dakartza Gaizka Izagirrek. Gaizka, zeintzuk dira asteotako proposamenak? Kaixo, egunotan ere euskarazko eduki oso interesgarriak iritsi dira. Adi! Netflixetik bi eduki nabarmenduko ditugu. The Madness, euskeraz eromena, miniseria, telesailaren protagonista Musi Daniels da, telebistako iruzkingile bihurtutako aholkulari politikoa. Ez ustean, supremazista zuri ospetsu baten hilketaren susmagarri nagusia izango da eta erlojupeko lasterketa batean murgilduko da. Bere izena garbitu eta muga gainditzen dituen konspirazio bat azaleratzeko xedea izango du. Brasilera jauzi eginez, Sena miniseria, Ayrton Senna da Silva, 3 munduko txapelketa eskuratu zituen bat formulako gidari brasildarrari buruzko miniseria da. 6 ataletan honen bizitza eta ibilbide profesionala jorratuko ditu. Mundu mailan lortu zuen ospea, harreman familiar eta sentimentalak eta baita bere heriotza ere. 1984ko maiatzaren batean, Samarinoko sari nagusian izandako istripu tragiko baten ondorioz hiltzen. Prime Videoan Woman of the Hour filma, drama, suspensea eta thrillerra uztartzen dituena, eta Anna Kendrick aktore ezaguna zuzendaritza lanean topatuko duguna. Los Angeles, 1978an girotua, aktore izan nahi duen emakume batek Rodney Alcala serieko hiltzailerekin egingo du topo telebista lehiaketa ezagun batean. Eta gogoratu euskarazko nobedade guztien berri izateko, zernonikusi.eus webunean sartu behar duzuela. Hurrengo aste arte! Mila esker Gaizka, Euskal Herritik bildutako milaka pertsonek maite zaitugu esango diete Pirritx Porrotx eta Mari Mototxi. Maite zaitugu eta eskerrik asko hain zuzen. Herri omenaldia 2025ko maiatzaren 3an izango da arratsaldeko 5 aurrera. Koloretako amesak ez nanagoenean, eta ezin loak hartu gaua iristen denean. Saltoka hasita egan egiteko gogoa, nire bihotza taupaka ailetzera doa. Elkarrekin hankaz gora, buruz bera jartzean, tunelean sartu eta irrintzik astean. Bitxilorekin pultsera egin dizudanean, begietara begira, hausen nahi dizutezan. Maite zaitut, maite, maite zaitut, pila, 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 patata tortilla. Maite zaitut, maite, maite zaitut, ilakiraino eta huerta maite zaitut. Begietako diztira, dirnibarrea hau. Gaur gaueko musika zuzenean saioan Tiktara taldearekin arituko da solasean Koldo eta Mendi. Gaueko 10etan izango da Hamaika telebistan. Aste honetako musika zuzenean telebista saioan Tiktara taldea ezagutuko dugu.
2013 urtetik martxan dagoen egitasmoa da honakoa, musikalki erritmo beroetara bideratuta. Munduko musika lantzen du taldea, territorio ezberdinak bisitatuz beraien doinuetan. Talderen hastapenetan Afroamerikako doinuak landu zituzten batez ere, eta bide horretan Karibeko doinuetan ere sakondu izan zuten. Munduko musika lantzen dute esan bezala, baina beti ere Euskal Herriko begiradatik eta euskeraz. Horiek bait dira Tiktara taldearen zigiluak. Berriki taldearen iraupiluzteko 3. diskoak ikusi du argia, Ubera izenpean. Bertan 7 kantu barneratu dituzte, munduko 7 herrialdetako musika ekarriz disko honetara. Bide horretan anitza da disko hau musikalki, baino badute nolabaiteko referentzia batzuk. Hego Ameriketako musika da nagusi disko honetan, herrialde bakoitzaren karakteristika eta ezaugarriekin. 7 lagunez osaturiko egitasmoa da Tiktara, eta bide horretan makina dira erabiltzen dituzten instrumentoak, perkusioak, bateria, gitarra, basua, trompetak, pianoak eta bestelako musika tresnak erabili izan dituzte diskoa osatzerako garaian. Grabaketa taldekide duten Inigo Egiaren estudioetan burutu dira, O Brother estudioetan, Hernanin, eta bertan erregistratu dira disko honetako kantu guztiak. Zu txikian egindako lana da honakoa, kantu bakoitzari behar izan duen denbora eta behar izan duen tartea emanez. Ubera diskoak badu tematika zehatz bat. Euskal Herritik kanpora joan ziren migranteen abentura kontatzen dituzte kantuetan zehar. Kantu bakoitzean, istorio bat. Bide horretan taldeak lan izugarri egin du dokumentazio bilketan, eta kantuak idazterako orduan Julen Zulaikaren laguntza izan dute. Berak idatzi ditu kantu guztiak batezik, Arkaitzek egin duelarik, taldeko abeslariak. Musika zuzenean telebista saioa taldeko zenbait musikariekin elkartu zen pasaren estean, eskaini bartzuten kontzertu baten soinu probetan. Bertan grabatu genuen ondoren ikusiko duzuen elkarrizketa, non taldearen musikabidea errepasatzeaz gain, Ubera azken disko honetan barneratuko garen. Esan bezala, gaur, gabeko 10 aurrera, musika zuzenean telebista saioa 11 telebistako pantailetan. Era berean, nahieran 11.eus atari digitalean ikus eta entzun dezakezue honako saioa. Euskararen eguna hurbiltzen ari zaigu eta gure hizkuntzarekin loturik hainbat erreportai egin ditugu 11 telebistan erreportai hauekin agurtuko gara. Asteburu ona pasa. Bilboko Euskararen etxera etorri da 11 telebista eta bertako Euskararen interpretazio zentroa ezagutu dugu Jordanarekin batera. Garaziko herria benedikan dadila, Garaziko herria benedikan dadila, Euskarari eman dio behar zuen tornu. Euskararen interpretazio zentroa toki bat da Euskarari buruz gehiago ezagutzeko, eta ezagutza hori era divertigarri eta zentzumenei lotuta eta fresko batean egiten da, baina aldi berean zehatz eta zientifikoan. Jakinda espazioa txikia dela, oso era irudimen handia erabili dugu, zentimetro bakoitza edukiz beteta egon dadin. Eduki interesgarri, haratago joatea sortu dezakeen edukia, baina era berean edozein ezagutza mailara egokitua edo interes mailara egokitua ere bai. Euskara jalgia didantzara, Euskara, Euskara jalgia didantzara.
bertzeak orok izan dira, beren Egia da, atal ezberdinak planteatu ditugula, hizkuntzaren gaiak atal asko dituelako. Hizkuntzaren inguruan hitz egin dezakegu, ikuspegi linguistikotik, baina ezin dugu ahaztu hizkuntza bat bizi duen gizartea, edo hiztunak ere, norbanakoak ere garrantzitsuak dira, eta horrek ere espazio berezia daukate erakusketa honetan, hainbat testigantza entzun eta ikusi ditzakegu pertsonengan euskarak daukan papela eta bete duen pisua erakusten dutenak. Oraingo honetan planteatu nahi izan duguna da, euskarari referentzia egiten dion erakusketa batek edo interpretazio zentro batek euskara ikusteko, entzuteko eta haratago joango nintzateke abesteko aukera ematen duen planteamendu bat egin behar genuela. Horregatik esaten dugu nolabait bost entzunekin jokatzen duen erakusketa bat dela. Argi dago hizkuntza ezin dugula ukitu, baina era metaforiko batean ere egiten da. 2004 urtean zabaldu zituen euskararen interpretazio zentroak ateak lehendabiziko aldiz, bertsio eraberritu aldiz, iazko otsailaren 21 inauguratu zen, ama hizkuntzaren nazioarteko egunarekin bat eginda eta helburu argi batekin, hizkuntzaren bizindarra balioan jartzea. Euskararen egoera adierazleek adierazten digute, eta gure helburua izan da euskarak duen bizindarra erakustea. Hau da, guk ez dugu horren irakurketa propiorik egiten, guk datuak eskaintzen ditugu, eta norberarengan geratzen da datu horien interpretazio egitea. Ezin dugu ahaztu euskara hizkuntza gutxitu eta gutxitzitua dela, baina beste batzuekin parekatuz, adierazle sendoagoak agertzen ditu. Eta interpretazio zentroaren helburua hori da, euskararen bizindarra erakustea eta hemendik ona hurbilduta eta guzti hau ikusita norberarengan eragitea. Dude barik hizkuntza hiztunen Espainetan bizi da eta erakusketa honen helburua da ona datorrena eta guzti hau ikusten duena eta hemendik irtetzen dena euskara batzen duela sentitzea eta bera euskarara batu nahi dela sentitzea. Helburua da esatea begira, une honetan hizkuntza horrela dago, hizkuntza bizirik dago, gauza askotarako balio du, erabili dezakegu, erabili dezagun, eta horren atzean badago, ez? Historia luze bat, komunitate sendo eta konprometitu bat, hainbat eta hainbat hiztun, eta egiten zaie giztun horiei eta komunitate horrek egindako esfortzu eta lanari ere keinua egiten zaio, eta aitortza bat ematen zaio. Gure mezua positiboa da, eta nahiko genuke gure bizitariek hemendik irtetzen direnean ahaldunduak sentitzea eta nolabait beraien jarrera euskaratik urrun daudenak euskarara hurbiltzea eta euskaratik hurbil daudenak motibatzea eta beraien jarreretan eta ohituretan era positiboan eragitea. Batez ere ikastetxeekin hausnarketarako espazio bat sortzea izaten da gure helburua. Batez ere hezkuntza sistemako edo ohiko hezkuntza maila gorenetan dauden ikasleekin hausnarketa egiten dugu eta beraiekin lantzen dugun ideia da nola bizi duten euskara. Eta gure ustez hausnarketarako tartetxo bat egitea eta espazio seguru bat eskaintzea, kasu honetan gainera collage metodologiaren bitartez egiten da, oso metodologia sortzailea da eta gaztei aukera hori eskaintzea oso garrantzitsua da. Beste ikasle batzuekin adibidez egiten duguna da euskal erreferenteak lantzea,
uste dugulako beraiei referenteak eskaintzea oso garrantzitsua dela, bai musika mundukoak, telebista mundukoak, kirol mundukoak, askorentzat ezagunak direlako, edo sare sozialetako euskal referenteak. 2025ko EMIA Europako Museoa saria jasotzeko hautagai izendatu dute Euskararen Interpretazio Zentroa, European Museum Forum erakundeak urtero ematen du saria, eta edizio honetan Europako 18 estatutako 52 hautagai lehiatuko dira. Guretzat oso albiste pozgarria izan da, guk oso aurro gaude egin dugun lanarekin, eta nolabait nahiko genuke Europan dauden gainontzeko hizkuntza gutxituentzako eredu izatea. Ta bai uste dugu mota honetako interpretazio zentro bat eredu izan daitekela Europan dauden beste hainbat hizkuntza gutxituentzako, ezta? Eta dudabarik Europa mailako sariketa baten finalista izatea, aurkezpen karta ezin hobea da, edo ziur gaude ikusgarritasun handiagoa emango digula, eta horrek gure komunikazio indarrean erabat eragingo du, ustez modu positiboan. Munduari begiratzeko modu bat, laguntzarrekin kantatzeko modu bat, horman eguzkia hartzeko modu bat, itxaroten jakiteko modu bat. Pagoak ukitzeko modu bat, azala irakurtzeko modu bat, ego aizea usaitzeko modu bat, autuan gara egiteko modu bat. Zonen agian ez ederren agian zarregia txikiegia agian begiratzeko modu bat, galderak egiteko modu bat, eskutik heltzeko modu bat, amets egiteko modu bat. Zederren agian zarregia txikiegia agian zonen agian zederren zarregia
Euroeskualdea 2011ko abenduan sortu zen lurralde lankidetzarako Europako talde bada, Akitania Berria Euskal Autonomia Erkidegoa eta Nafarroa batzen dituena. Helburutzat Euroeskualdeko eta mugaz gaindiko lurraldaren garapen ekonomikoa, soziala eta kulturala sustatza du, aldi berean lurraldaren barruko trukeak bultzatuz. Horra euskarak bere lekua eta garrantzia du 3 lurraldeek amankomunean duten hizkuntza baita. Euroeskualdea 3 lurralde biltzen dituen erakundea da eta 3 hizkuntzetan ari den erakundea da. Eta hortako eleaniztasuna biziki garrantzitsua da gure erakundearentzat. 3 hizkuntzen koexistentzia garatu behar da eta behar dugu kontzientzizatu euskara dela hizkuntza amankomuna. Eta beraz, hortan ere lan egiten dugu euskara izan dadin hizkuntza amankomuna eta lurraldeko beste hizkuntzak ere garatu ahal izateko. Euskara hizkuntza zaharrenetariko bada, baina larrialdi linguistikoan dagoela adierazi du Europako hizkuntza gutxituen sareak. Maria Eguiuren Euroeskualdeko kudeatzaileak zenbait datu eman dizkigu. Gutxienez, konsideratzen da hizkuntza bat landiegean dela populakuntzaren 20%ak ez badaki, edo 20%ak baino gehiago ez badaki. Jaten ahalko ginuke egoera ona dugula euskararekiko populakuntzaren 30%ak baitaki, baina zenbaki horiek berdira ere kontekstu batean eman, realitate biziki desberdinak direlako gure 3 lurraldeetan. EAen populakuntzaren 36%ak badaki euskaraz, Nafarroan 14% eta iparraldean 20%ak. Beraz, hor ere bada erronka bat. Baina euskara da hizkuntza amankomuna eta beraz mugaz gaindiko hizkuntza ere. Baina zira antzi behar ere beste 2 hizkuntzak, da frantsesa eta gaztelera, eta gure lana da 3en koexistentzia garatzea eta 3ak bizi ahal izatea gure lurraldean, mugaz gaindiko proiektuentzat biziki garrantzitsua baita hizkuntza bat baino gehiago jakitea eta beraz eleaniztasuna da gure ardatz garrantzitsu bat. Bada hizkuntza larrialdiei aurre egiteko arnasgunea zaintzaren babestearen eta indartzaren garrantziaren nabarmentzen da. Bide horretan Euroeskualdeak zenbait proiektu indarran ditu, tartean euskara sustatu asmoz. Betidanik edo 2015etik Euroeskualdeak badu proiektu deialdi bat, Euroeskualdeko hiritartasuna deitzen dena, eta hortan gutik gora bera 200 proiektu dirustatu dira. Gai desberdinetan, kultura, hezkuntza, gazteria, eleaniztasuna eta giza erronka garaikideak. Eta azkenean euskara eta eleaniztasuna oroak proiektu gehienetan da barnean, zenta hizkuntza bada eta beraz hizkuntzak ere balio du ahemanak egiteko eta mugaz gaindiko ahemanak ere egiteko. Hola, zaila liteke proiektu bat baino beste bat ematea argitan, baina izan dugu proiektu biziki politak eleanistasunaren inguruan, beste askezi proiektua, nun helburua den elbarrintasun bat duten aurrentzat, transkripzio automatikoa segurtatzea euskaraz. Besteak beste, baina gero ere eramaten dugu proiektu desberdinak, Europar mailako proiektuak, eraman ginuen Eskola Futura proiektua, nun helburua zen euskarazko erakasleak formatzea eta euskara ikas dezaten eskola publikoetan euskaraz erakasteko. Beraz, horako proiektuak ere garrantzitsuak dira guretzat, baina garrantzitsuak dira ere 3 hizkuntzako izatea eta bain gainean izatea. Edo nola ere mugaz gaindi jarduteko instituzioek lankidetzan egon behar dute. Guk ikusten dugu badela proiektu anitz 3 hizkuntzen inguruan eta badela proiektu anitz ere euskal gintzaren inguruko aktoreekin eta gu saiatzen gira proiektu horiek sustatzen eta laguntzen. Helburua baita ere gehiozta gehiago proiektu garatzea mugaz gaindikoan. Guk beti erraten dugu berdela beti elkarrezagutza garatu lankidetza garatzeko. Eta beraz, uste dugu arez eta proiektu gehiago izan eta arez eta gehiago lankidetza azkarra izanen dugula. Herritik irten nintzen aberasteko premiz, talen bezain pobre naiz ta aldatu herriz.
Lehen txoriak neuzkan buruan bueltaka, gaur txoriak badauzkat baina burua falta. Nire zai, daudenak egon lasai, dirurik ez dut bialtzeko. Nire zai, daudenak egon lasai, gogoa baitut bizitzeko. Bertan bertako zu naiz bertakoak bezala, jainko zarrak nahi balu gorrotatu nazala. Bihar beste egun bat irtengo den